aberastasun handienetako bat da gure seme-alabentzako, ze ikusten dute badirela ume pobreak eta herri pobretan bizi diren umeak nolako bizitza daukaten eta beraiekin bizi dira 2 hilabetez eta ikusten dute ze zentzutan gu bezalako umeak dian, gu bezalako gurei bezala gustatzen zaizkiela gauza, jolastea, bere gurasoak, bere ama, bere aita, eta era berean ikusten dute ze baldintzetan bizi diren. Eta nik uste askotan guretzako herri horietan bizi den jendea jende ez ezaguna da eta nahiko atzerrikoak egiten zaizkigu, nahiko gutatik urruti ikusten ditugulako eta ume horiek gure etxetara ekartzea guretzako eta gure umeentzako nik uste asko ikasten dutela gure umeak nola bizi diren eta ikusten dute ere gu bezalakoa direla eta zer ez daukaten nik uste relatibizatzen dituztela baita ere gauza asko hemen garrantzitsuak uste dutela direlak eta ikusten dute zen puntuteraino beraiek nola bizi diren gauza horiek gabe. Orduan, nik esan duke, guk dauzkagu lehenengo urtean etorri zirenean 7 eta 10 urtekoak ziren eta asko ikasi dutela, gure seme-alabek asko ikasi dutela Jadu eta Ahmed eta Mohamed eta ume horiekin egotearekin, ez? Eta era berean ere, nik uste ekartzen ditugula, asko ez zaigulako guri asko kostatzen, ez diru aldetik eta ez esfortzu aldetik, foioi handiagoa da etxean, udaran ume gehiago edukitzea etxean, baina ez da sekulako esfortzua eta nik uste beraientzako sekulako aldaketa dela. Eta egia da, guri gehiegi kostatu gabe beraientzako urtea eta udara 50 gradutan pasatzea edo hemen jolaste, bizinan, hondartzan, beraiei egia da bizitza erabat aldatzen diela. Eta benetan askotan ez ditugu gauza asko egiten gaizki daudenen alde eta ume hauei, ez bakarrik, umeei bere familia guztiari bizitza eta udara eta behintzat urte bat eta bere haurtzaroaren urte bat sekulako aldaketa da. Orduan nik uste beraientzako ona da, guretzako, gure seme-alabentzako ona da, guretzako guraso bezala ere lan pixka gehiago da, baina beste aberastasun bat da, eta orduan arazoak ere egoten dira, ume hauek ere umeak dira, eta zure umeak bezala dauzkate kapritxoak eta kasketak eta umeak bezala zure umeekin dauzkasun arazoak eta burua usteak eta problemak dira bider bat edo bider bi. Baina zentzu horretan ikusten dut guretzako esperientzia ona izan da, gero mantentzen duzu kontaktua ume horiekin, familia horiekin, nahi duena ere joan daiteke kanpamentuetara beraien bizi modua eta beraien bizi baldintzak ikustera, ikusten duzu ere nola hazten joaten diran, nola aldatzen joaten diran, eta oso esperientzia ona izan da. Eta nire deslogo mundu guztiari komendatzen diot oso esperientzia ona dela alde guztietatik eta merezen duela egitea.